Kaixo, bideo honetan zerbitzuen geografia azalduko dizuet. Europar Batasuna Espainia eta Euskal Herrian nola antolatzen den hirugarren sektorea. Cómo se organiza el tercer sector en estos tres territorios. Europar Batasunean merkataritza potentzia nagusienetarikoa da. Nagusi principal. China eta Estatu Batuekin batera, junto con China y Estados Unidos, eta importazio eta esportazioetan garrantzitsua da Europar Batasuna. Esportazio gehienak Europar Batasun barruan ematen dira. Eta 34 milioi pertsona daude merkataritzan lanean. Kanpo merkataritzari dagokionez, respecto a el comercio exterior, Erresuma Batua, Estatu Batuak eta Suitza dira bazkide nagusiak. Bazkide socios. Alemania da bazkide nagusia, Europar Batasun barruan, eta zer da esportatzen dutena eta importatzen dutena. Industria ondasunak. Bienes para la industria. Importatu ere, importatzen dituzte erregaiak. Combustibles, petróleo, gas naturala. Eta nolakoa da garraio sarea Europar Batasun barruan. Garraio sarea, garraio es transporte. Garraio sarea, red de transportes. Red de transportes. Garraio sarea Europar Batasun barruan oso garatua da. Desarrollado. Garatua. Maastrichteko itunari esker. Maastrichteko itunak ahalbideratu zuen sare hori garatzea. Ituna pacto. Os lo cuento en castellano. En este año se decidió en la Unión Europea, voy a dibujarla, más o menos, que aunque hubiera fronteras entre los países y cada país tiene sus normas, pues estas fronteras tenían que desaparecer para comerciar. Es decir, si tú tienes una empresa y quieres vender dentro de Europa, pues puedes comprar, vender sin tener que pagar aranceles. Los aranceles son impuestos que se añaden a los productos cuando se venden en otro país. Entonces, esos aranceles se eliminaron con este tratado de Maastricht. Eso lo que hizo fue que en Europa la compraventa de productos pues se proliferara mucho y no solo de productos, sino de personas. Por eso es fácil dentro de Europa moverse, viajar, incluso vivir, estudiar o trabajar. Beraz, Maastrichteko ituna oso garrantzitsua izan zen, pertsonen mugimendurako, pertsonak alde batetik bestera mugitzeko, bizitzeko, ikasteko, lan egiteko. Europan errepide sarea oso garatua da, irudi honetan ikusten den bezala. Hemen errepide garatuenak erdialdean daude. Belgika, Alemania, Holanda, Frantzia, herrialde horietan oso garatuta daude errepideak. Baina periferian, inguruko herrialdeetan, edo kanpoaldeko herrialdeetan, ez da hain garatua. Hauetan, errepideak ez daude hain garatuta. Egitura erradiala daukate batzuk. Tienen estruktura radial. Errepide gehienak hiriburura doazelako. Horrek adierazten du herrialde horretan guztia zentralizatuta dagoela.
Son países centralizados. Boterea hiriburuan dago. Eta errepideak hiriburura doaz. Egitura hori da, egitura erradiala. Ingurumena hobetu nahi da. Alemanian, Holandan, horrelako interbentzioak egin dira. Hemen, baso bat daukagu. Tenemos un bosque. Baso honetan, zatiketa bat egon zen, banaketa bat, eta alde batean gelditu zen baso bat, eta beste aldean beste baso bat. Baina, holandarrak, alemanak, horrelako interbentzioak egiten jaioak dira. Suelen hacer este tipo de intervenciones. Honi deitzen zaio ekoduktoa. Ekodukto. Eta horrela, animaliek alde batetik bestera egin dezakete konektatuz. Animalientzako dira ekoduktoak. Trenbideak ere badaude, hemen ikusten da Europako trenbide sarea. Eta trenbide sarea, errepide sarea bezala, oso garatua da, oso dentsoa da, batez ere erdialdean. Hemen oso garatuta dago trenbidea, ez hainbeste, hemen, edo hemen, edo hemen. Iparraldean, hegoaldean, ekialdean, ez dago trenbidea hain garatuta. Bai ordea, erdialdean. Aireportuak daude Europa osotik zehar. Aireportuak desberdinak dira, askotarikoak dira, batzuk nazioartekoak dira, beste batzuk nazionalak. Horrelako webgunetan froga egin dezakezue, jarri Europatik, Asiara, cualquier momento, dozein momentutan, eta prezioak ikus daitezke bidaiatzeko. Portuei dagokionez, respecto a los puertos, hemen ikus daitezke munduko portu nagusienak. Asian daude, Txinan batez ere, baina ikus dezakezuenez, 10. postuan Europako Rotterdam dago, Hamburgo ere, Amberes ere, eta Bremen. Lau horiek dira Europako portu nagusienak. Baina oso gertutik, muy de cerca, Valentziako portua eta Algeciraseko portua. Horiek dira Espainiako portu nagusiak. Bueno, garraiobide guztiak kontutan hartuz, teniendo en cuenta todos los medios de transporte, hemen daukagu ardatz eta nodoen mapa bat. Nodoak konexioak dira. Nodo bat, beste nodo bat, beste nodo bat, beste nodo bat. Eta nodoen arteko konexioiek ardatzak dira. Ardatzak dira ibilbide nagusiak. Gu hemen gaude, beraz nodo honetan egongo ginateke, eta Atlantikoko ardatze erdian aurkitzen gara gutxi gora bera. Beste ardatz asko daude Europan, eta hiri nagusiek nodoak osatzen dituzte. Hiri barneko garraiobideari buruz, hemen bideo bat dago, ez dugu ikusiko, baina ikusten dira metro handienak sortu ziren garaitik. Desde que se creó el metro de Londres, en 1800 y pico, pues se ve la evolución durante 15 minutos de todos los metros del mundo. Siendo hoy en día los metros más grandes, pues los de China. Chinako metroak dira handienak, 1000 kilometrotik gora dituzte. 1000 kilometro baino gehiago, Shanghai eta Pekinen. Beijing. Eje nodo.
hiri barneko garraioez, transporte dentro de la ciudad. Taxia ikusten da, tranbia, funikularra, patineteak. Bueno, Espainiari dagokionez, esan barra dago, barne kontsumotik kanpokora pasa garela. Barne merkataritzari dagokionez, langileen 15% da, eta barne produktu gordinaren 11,4. Enpresa txiki eta ertainak askoz ere kopurtsuagoak dira multinazionalak baino. Baina multinazionalek pisu handiago daukate. Aurreko bideoan ikusten genuen horrelako grafikoak egin daitezkela. Orduan, diru kantitateari dagokionez, multinazionalak dira nagusi. Kopuruari dagokionez, kantidad, enpresa txiki eta ertainak dira nagusi, las pyme. Bueno, hori barnean. España barnean, hau. Dentro de España, comercio dentro de España. Esto fuera de España. Kanpo merkataritzari dagokionez, oso garrantzitsua da etekin ekonomiko handiak arteratzen dituelako Espainiak esportazioetatik. Hala ere, balantza negatiboa da. Gehiago importatzen delako, esportatzen dena baino. Esto lo voy a explicar en castellano para que quede claro. La balanza, el saldo comercial es negativo porque se importa más de lo que se exporta. Entonces, si tú estás comprando más cosas de las que vendes, al final la balanza es negativa y vas perdiendo dinero poco a poco. Es verdad que estos últimos años han subido las exportaciones, pero más han subido las importaciones. Entonces eso está haciendo que cada vez España sea más consumidora y menos productora o menos vende de lo que compra. Bueno, esportazio hoien 3/4 Europara izaten dira. Europar batasun barrura. Zeintzu dira bazkide nagusiak? Frantzia eta Alemania. Beste 4/4 hori, la otra cuarta parte, Txinarekin batez ere. Baina Txinatik erosi bakarrik egiten dugu, solo importamos. Zer da esportatzen duguna, zer da importatzen duguna. Ekipo ondasunak, bienes de ekipo, elikagaiak esportatzen ditugu, edariak, kimika, automobilgintza, eta zer importatu edo erosten dugu, ekipo ondasunez gain, kimika, kontsumo manufakturak, todo aquello que se puede consumir, manufacturas que se pueden consumir, adibide batzuk jarri ditut. Eta Espainiako sarea garatua da, baina Europarekin konparatuta ez hainbeste. Lurreko garraioa, errepideak, las carreteras, egitura erradiala zeukaten frankorekin. Ez da irekitzen. Egitura erradiala zeukaten frankorekin. Franco impulsó la estructura radial como la de Moscú. Errepide guztiak Madrilera joan behar ziren. Baina, gaur egun, gehiago ari dira garatzen periferiako edo inguruko errepideak. Se están impulsando las carreteras de la periferia, las transversales, las que no pasan por Madrid. Trenbidei dagokionez, modernizatuz doa sarea, gorriz, tren konbentzionalak, urdinez, abiadura handiko trenak, de alta velocidad, abiadura handiko trena. Berdez, bide estuko trenak.
Bide estuco significa de vía estrecha, aunque bide es camino. Bueno, itxasokoari dagokionez, itxasoko garraioari dagokionez, Valentzia eta Algeciras ikusi dugu direla portu nagusiak, eta airekoan aireportu nagusiak Madrid Barajas, Barcelona El Prat. Amaitzeko Euskal Herriko landunen eta barne produktu gordinaren 70%, hirugarren sektoretik dator. Landunen, de los trabajadores, eta barne produktu gordinaren, del Producto Interno Bruto, 70%, hirugarren sektoretik dator. Zerbitzu publikoak ditugu eta pribatuak ere. Desberdintasuna da finantzaketa. Diru publikoa, diru pribatua. Dinero público de los impuestos, zergetatik. Edo diru pribatua, poltsikutik, de cada uno. Mistoak ere badaude, adibidez, ikastolen elkartea. Las ikastolas son una empresa concertada porque tienen dinero público, pero son empresas que funcionan de forma privada. Orduan nahazten dira, mistoak dira. Barne merkataritzari dagokionez, Euskal Autonomia Erkidegoan, txikizkariak dira nagusi, ez hainbeste handizkariak, baino handizkariek zifra ekonomiko handiena dute, negozio zifra handiena. Txikizkariak, minoristas. Al por menor. Handizkariak, mayoristas. Al por mayor. Hau da, denda normal bat, eta zuzenean erosi ezin daiteken denda bat. Los mayoristas son aquellas empresas donde uno no puede ir a comprar directamente, sino que tiene que ser otra empresa o una tienda o un restaurante que va a abastecerse a estos mercados gigantes. En Madrid existe Mercamadrid, en Bilbao existe Mercabilbao. Mercabilbaora joaten bazara, zuzenean ezin duzu erosi. Zuk enpresa bat izan behar duzu, bertara joan eta kantitate handiagoetan erosi. Txikizkarietan emakumeen presentzia 60%koa da, eta hurbileko eta tokiko merkataritza ematen da. Comercio local de cercanía. Azken aldian, merkataritza elektronikoaren arrakasta izan da. Kanpo merkataritzari dagokionez, balantza positiboa da. Gehiago esportatzen da, importatzen dena baino. Horrek eragiten du balantza positiboa izatea. Barne produktu gordinaren 135%, esportazioetatik dator. Oso garrantzitsua da Euskal Autonomia Erkidegorako, Euskal Herrirako orokorrean, esportatzea. Negozio nagusienetarikoa siderurgia altzairuaren industria da, acero, baina hirugarren sektorea ikusten ari gara, eta kasu honetan altzairuaren salmenta aztertzen da. Aparece el sector siderúrgico, que es del segundo sector, pero estamos hablando de la venta de ese sector. Ibilgailu motordunak ere, Mercedes, Gasteizen, Irizar, Goierrin. Gasteiz eta Irizar, Goierrin. Zer erosten dugu, zer importatzen dugu? Energia, petroleo eta gas naturala. Zeintzuk dira bazkide nagusi? Alemania, Frantzia eta Belgika.
Eta Europar Batasunetik kanpo, Erresuma Batua eta Estatu Batuak. Bukatzeko, Euskadiko garraio sarea oso garrantzitsua da eta kokapen estrategikoa daukagu. Hau da Iberiar Penintxula eta hau da Europa. Pirinioak eta hemen dago pasabide bat Euskaditik, pasabide bat Kataluniatik. Hay dos pasos que conectan con Europa. Euskal Herria eta Katalunia. Beraz, estrategikoa da gure kokapena. Lokalización estratégica. Bueno, lurreko garraioa oso garrantzitsua da, salgaien trafikoren 80% kontrolatzen duelako. El tráfico rodado, kamioiak, supone el 80% por carretera, el otro 20% por agua o por trenes. Trenbideak modernizatuz joan dira eta loturak bilatzen dira Europar Batasunarekin. Eta AHT-aren arazoa daukagu. Tenemos el problema del tren de alta velocidad, AHTA, abiadura handiko trena, hamarkada askotan eraikitzen ari direlako eta ez dute bukatzen. Entonces, como no lo están terminando, esa conexión con Europa desde aquí pues está quedando obsoleta. Bueno, eta itsasokoari dagokionez, Bilboko eta Pasaiko portuak ditugu, eta airekoari dagokionez, aireportuak ditugu. Donostiakoa, Hondarribi, Bilbokoa, Loiu, Gasteizkoa, Foronda, Iruñakoa, Noain eta Biarritzekoa. Hondarribi, Loiu, Foronda, Noain, Biarritz. Hau da Euskal Herriko errepide sarea. Eta errepide nagusiak dira A15, A1, Madrilera doana, A8, A8 Galiziara, A1 Madrilera, A78 Bartzelonara, eta A15 Donostia eta Erribera konektatzen ditu. Frantziako mugatik Parisera beste autobide bat dago. Eta trenbide sarea hau da. Irun-Madril trena, aldirikoak, cercanías Brinkolaraino, media distancia, distancia ertaina Gasteizeraino, larga distancia Madrileraino. Gero, bide estuko trena, Euskotren, Hendaia, Lasarte, Bilbo, Bilbotik Bermeora, Bilbotik Lezamara, Bilbotik Santander eta Leonera, bide estuko trena. Gero hemen metroa dago, hemen ere topoa, tranbia daukate hemen, eta hemen ere tranbia, eta gero AHTA, abiadura handiko trena, Parisera, Lapurditik. Aldiriko trenak ere, Donibane Garazira, eta distantzia ertaineko trenak, Tarbesera. Bueno, hau izan da guztia, espero dut zerbait ikasi izana.